Gero eta gutxiago dira gizakiak eraldatzen edo ukitzen ez dituen landa inguruak. Energia trantsizio betean gaude eta hori ala agintari askok energia berriztagarrien aldeko apustua egin dute, baina horik nolakoak izan behar dute. Azken aldian bolo-bolo dabiltza Euskal Herrian egin nahi diren zenbait proiektu. Izan ere abenduaren 15ean publiko egin zen Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean Bizkaian eta Gipuzkoan egin asmo diren 5 zentral eolikoren informazioa. Aurretiazko administrazio baimena emateko eskarien eta ingurumen inpaktuaren adierazpena eskatzeko xehetasunak biltzen ditu txostenak besteak beste. 2 eskari Gipuzkoako proiektuentzako dira eta beste 3 Bizkaiko hainbat tokitan egin nahi diren azpiegiturentzako. Gipuzkoako proiektuei dagokienez Trekuz mendiaren inguruan Urretxu eta Antzola artean Capital Energy Multinazional taldearen sozietateak 5 megabateko 2 haize-errota eraiki nahi ditu eta 4 kilometroko lurpeko linea elektriko bat. Horretarako 10 milioi euro baino gehiago beharko da. Proiektua gauzatzeko ingurumen inpaktu baimena eskatu du konpainiak eta eskabide hori argitaratu du Jaurlaritzak. Horrez gain berriki aipatutako ingurutik gertu Oleta Izazpimendietan beste zentral eoliko bat egin nahi da. 4 haize-errota jarri nahi dituzte eta 5 kilometro baino gehiagoko lurrazpiko linea batekin lotuta egongo litzateke. Azkoitia, Azpeiti, Zumarraga eta Ezkio itsasori eragingo lieke eta proiektua gauzatzeko 20 milioi euro behar dira. Honen kasuan Green Capital enpresak egin du eskaria ingurumen inpaktu adierazpena onartzeko. Bada Gipuzkoako 2 proiektu horien inguruko kezka zabaldu da herritarren artean. Enpresa energetika multinazionalek mendi eta ondasun naturala jomugan jartzen dituztela diote askorek. Eta esanguratsua da Gipuzkoako proiektu hauen kasuan ezoiko aerosorgailuak direla, ohikoak baino handiagoak, 200 metrotik gorakoak. Izazpimendian haize-errota jartzera heltzen badira horrela ikusiko litzateke. Orain herritarrak eta eragileak alegazioak aurkezteko lanean ari dira, ondare naturala babestu eta arnasgunetzat dituztena suntsitu ez ditzaten. Bestalde lehenago esan bezala Bizkaian ere beste 3 zentral eolikoen inguruko iragarkiak argitaratu zituzten aldizkari ofizialean, denak aurretiazko administrazio baimena eskatzeko. Zeberio, Galdakao, Bedia eta Igorreko udalerrien artean 6 haize-errota jarri nahi dituzte. Gorriz eta Lemoiz artean beste zentral bat, 5 haize-errotek osatuko dutena, eta Bakio, Marurila eta Betamungi artean beste zentral baterako eskaria egin dute, 8 haize-errota eraikitzeko. Azken 30 urteetan 5.500 hektarea galdu dira Gipuzkoan, 8.000 futbol zelai adina. Nekazaritza datuetan erreparatuz gero, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako populazioaren 1% bakarrik aritzen da nekazaritzan, eta datozen 10 urteetan erdi erreteratu egingo da. Urtez urte, nekazal lurrek eta baserretarak abiadura onduten galtzen egia. Populazioaren 1% jarduten da nekazaritzan, eta 10 urteetan erdisa baino gehiago jubilaukoa. Testu inguru honetan sortu da Amilubi lurra taupaka proiektua, lurra ondasun kolektibo bilakatzeko helburuarekin. Gipuzkoan zestoako ira eta auzoan dagoen Amilubi baserrian eta bere lurretan ere nahi dute hazia. Biolur Gipuzkoako nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoa sustatzen eta bultzatzen duen elkarteak baserri eta bere lurrak erosi nahi ditu herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten. Amilubiko lurre emankorrak modu kolektiboan eskuratu eta babestuko ditugu. Lurra zaintzen duten nekazal eredu duinak lan aukera erreal bezala bultzatuko ditugu. Guretako osasuntsua eta ingurumenantzako onuragarria izango da gertuko eta kalidadezko elikadura sustatuko dugu. Zergatik Amilubi baserria? Amilubi 5 hektarea baso eta 4 hektarea belardi naturala eta nekazaritzarako lur saiaz osatzen da. Eta lur horiek meandro batean egoteak berezi egiten ditu, eta ondare hau kalitatezko elikagaiak sortzeko eta babesteko aukeratza baliatzen dute. Proiektu aurrera eramateko 390.000 euro behar dituzte erosteko eta baserria konpontzeko, eta herritarren eskura jarri dituzte ekarpenak egiteko hainbat modu. Webgunean zehaztu dituzte ekarpena egiteko era guztiak. Amilubi babestea, eusten gaituen lurra babestea da. Elikadura burujabetzarako bidean lurrarekin errespetuzkoak diren laborantza proiektuak jarri nahi dituzte martxan Amilubin, formazioa eta nekazarien arteko saretzea sustatuz, eta nekazari berri gehiagoren bidelagun izanez. Finean Amilubik Euskal Herrian nekazaritza herriko eta iraunkorra eraikitzen parte hartu nahi du. Amilubin taupaka hasi da lurra. Zuen laguntzari esker lortuko dugu. Amilubin lurra taupaka!
garai hartan dana zeon eiteko, eta emakume batzuk hasi ginen biltzen. Eta, orduan sortu ziren, sindikatuare sortu berri izan, eta gestio etxeke bai, eta dana zeon eiteko, eta emakuma elkarte bat eitea ere, aliatu ginen. Eta hor puntatzen ginen, gure problemak denak berdin xamarrak ziren, eta bidea holaxe egin deu, eta aliatu ginen, gauzak etziela bakarrik hitzein behar da zean, eta orduan estatuto baten eske hasi ginen, eta oso luzea izan zen, estatuto hori pixka bat moldatzeko, eta orain dela 15 bat urte onartu zen, guk gure aldetik ez gendun onartu, zetik ez gendun ikusten bukatuta zeonik. Bai zean dana oso ondo, jasota, papelen, baina gero guri gertatzen zitzaion berdine. Bai hau eta hau hola behar genduke eta beste hola behar genduke, baina hortik aurrea gero hor oztopoa. Ia 15 urte badie, onartu zala, hola gare. Ez asko gehiago gabe. Guk ikusten gendun beharra, emakumeak lehenengo titularidade bat etzeuken. Seguridade sozialik ez zuen ordaintzen, baserritzaren emakumeak. Eta gaur egun, estatuto hori onartuta gero, oan dio jende asko hola jarraitzen du. Hor jarri beharko litzeke emakume horiek kotizatzeko modue, fiskalidadea aldatu inbarko litzeke arrajatabla. Eta gero zaintza hor dago. Horik die baserriko emakume gaur dauzken movimentu bat eiteko, gauzak erabakitzen dien leku eta moitzeko, han lana egin ahal izateko. Ez bakarrik junda zehain, egin behar du erabaki gunetan egon eta gaina erabaki. Eta ez numeroa aitea. Eta gauza horik, hori danak kontemplauta dare estatuton, baina ez da ezer egiten, ikusi besteik ez dago, zenbait emakuma titular zeati dare emakumak. Gizona jubilau dalako, aldaketa hori. Baina gizona hor segitzen du, eta emakumeare bai, etxen, ez aliatu gabe. Iberiako lurreko laguntza zerbitzuko langileek deitutako 3. greba egunak 3 ordurainoko atzerapenak eta maleten anabasa eragin ditu igande honetan Bilboko aireportuan. Sindikatuek jakitera eman dutenez, 4 eguneko lanuzteak daude deituta. Aire konpainia lanean ari da, azken orduotan Bilboko, Bartzelonako eta Kanaria handiko aireportuetan pilatu diren maleta guztiak bezeroei ahalik eta azkarren bidaltzeko. Halaber, greba ez dela irten bidea, azpimarratu du Iberiak. Komunidades Obreras eta UGT sindikatuek Iberiak egoera horri aurre egiteko duen ezintasuna eta eraginkortasunik eza salatu dute. Sindikatuen arabera 17 hegaldiri eragin zien grebak atzo Loiun. Kanaria handitik Bilborako bidean irten zen hegaldi bateko 180 bidaiarik Bartzelonan igaro dute gaua. Datozen orduetan autobusez egingo dute bidaia eta ondorioz 24 ordu inguru beharko dituzte hasieran 3 ordu bakarrik iraun behar zuen bidaia egiteko. Hegaldi gehiago aurre ikusita daudenez aurreko egunetan baino zenduen inork ez du kalean lorik egiten. Udazkenetan eguko hotza hasi zenetik kalean lo egiten den plaza gehiago eskaintzeko ia 100 pertsona ziren oraindik kalean gaua pasatzen zutenak. Abenduaren 28ko gauean, Asironek alkatetza eskuratzearekin batera, gauzak aldatu ziren. Aterpetxeetako plazak handitzeaz gain lekuri gabe geratu zirenak oduaren 28az geroztik. Itxaropentsu ez, ez denuen espero, eta egia esan asko poztu nau. Eta ikusiko dugu zertan den, hurrengo urteak eta zer egiteko gai diren, eta,
Nik uste dute guztiok espero genuen aldaketa bat dela, bai Iruñan eta bai Nafarroan, eta gaurko egunan nik uste dute ondo hartuko dugula nutza hurbiltzen garen guztiok, eta etxetik ikusita entzuten dugun guztiok, eta ondo. Nik uste dut pozik gaudela, hori da garrantzitsuena. Oso pozik, eta ospatzeko zenen eta aldaketa udala honen behar du aldaketa on bat, eta aldaketa hori izango da Joseba Ziron. Egon zen, orain dela 2 legislatura, uste dut, eta oso ongi egin zuen. Eta gainera dauka gehiena, lortu du udal gehiena sortzea. Ilusia handia, inflexio puntu bat, herritarrek aspaldi eta iruindarrek aspaldi eskatzen zuten zerbait, oso pozgarria eta ilusionagarria dudari gabe. Usten dugu giroa berotzen ari direla eskuindarra, oso aserratua daudela, badirudi, baina ez dute onartzen emaitza eta beti bezala aserratua daude. Neurriz kanpoko azarraldea eta horrek erakusten du nolabait iparra galduta dutela, ez? Ez dutela Iruñeko benetako errealitatea eta soziologia ezagutzen eta ez dutela aurra ikusten gerta zitekeena eta mundu guztiak eskatzen zuena. Nik uste dute egoerak eskatzen zuela horrelako aldaketa bat, poztu beharko gara guztiok. PSN da PSN, inifiatu, egiten dugu, ahal eta posible denean egiten dira akordio haiekin eta aprobetxatu behar dugu. Aldaketa bat izan da haien parte eta aprobetxatu behar dugu, bai haiek, bai gu. Gasteizko Michelingo lantegiak bere ekoizpena geldituko du hurrengo asteburuetan. Taldearen arduradunek azaldu dutenez, itsaso gorrian piztutako gatazka dela eta kautxo naturalaren falta sumatzen ari dira, gurpilak egiteko lehengai nahikorik ez egotea suposatu duena. Gasteizko lantokiari dagokionez, ekoizpena urtarrilaren 13, 14, 20 eta 21 geldituko da, bai turismo gurpilen sektorean, zein goma ekoizten den atalean. Geldialdiak 900 langile baino gehiagori eragingo dio lehenengo asteburuan zehar, eta 40.000 gurpil inguru ekoizteari utziko diote. Bigarren asteburuan zehar, bestetik, 670 lagun ingururi eragingo dio, 45.000 gurpil azal ekoizteari utziz. Taldearen zuzendaritzak kautxu faltaren ondorio sartu du erabakia. Izan ere, Yemengo utiek itsasogorria zeharkatzen duten itsasontzien kontrako erasoak burutu dituzte, Israelek Palestinaren kontra egindako oldarraldiari erantzuteko. Hori dela eta itsasontziek Afrikar kontinentea inguratzera behartuak ikusi dute beraien burua, beraien ibilbidea luzatuz eta hornikuntza katean hartzerapenak eraginez. Egoera hau Michelingo lantegi guztiengan eragina izan du. Gasteizen ez ezik, Lasarteko lantokian ere ekoizpen geldialdiak burutu dira urtearen lehenengo astean, baina momentuz ez dira geldialdi berririk iragarri. Gasteizko hiri autobusetako langileek mobilizazioekin ekin diote urte berriari. Tubisako plantillak 4 orduko lanuztea egin du astelehenean goizeko 5 eta 9 bitartean. Sindikatuetatik azaldu dutenez, jarraipena erabatekoa izan da, gutxieneko zerbitzuak baino ez dutelarik lan egin. ELA, UGT, USO, ESK, Komisiones Obreras eta LAB sindikatuek deitutako mobilizazio hauekin, lanpostuak ez suntsitzea eta hitzarmen duin bat aldarrikatzen ari dira Tubisako langileek. Aurreko astean, enpresaren arduradunekin egindako bileran ez zen akordiorik lortu. Astelehen arratsaldean, bilera berri bat burutuko da, gatazkari irtenbide bat bilatzeko asmoarekin. Gasteizko udalak Tubisaren arduraduna dena, bilera horretara eskaintza berri bat eramateko konpromisoa erakutsi zuen. Langileek beraien aldetik, lan baldintza duinak eta beraien osasuna zein zerbitzuaren hobekuntza bermatuko duen proposamena baino ez dutela onartuko baieztatu dute. Akordiorik lortu ezean, langileek 4 orduko lanuzteak errepikatuko dituzte astelehen, asteazken eta ostegunero urtarrilean zehar. Otsailean, paroak lan egun guztietan izango direla iragarri dute ere, eta irtenbiderik aurkitzen ez bada, martxoan greba mugagabea hasteko asmoa ere erakutsi dute.
Metro Bilbaok eta Euskotrenek monoziklo eta patinete elektrikoak sartzea debekatuko du hurrengo astetik aurrera. Erabakia, bi operadore hauek eskainitako zerbitzu guztietan aplikatuko da, bai Bilboko metroan, zein Gasteizko tranbian edota Bizkaibus eta Lurralde buseko autobusetan urtarrilaren 15etik aurrera. Elementu hauek azken urteetan sortu dituzten gorabehera larriak dela eta hartutako erabakia da hau. Gailu hauen bateriek eragindako sute eta deflagrazioak ekiditeko asmoarekin. Erakundetatik azaldu dutenez, bidaiarien segurtasuna bermatzeko neurria izango da hau. Garraio publikoa erabiltzen duten pertsonen osotasun fisikoaren kontrako arriskua murriztuko duena. Neurriak tolestutako patinete edo monoziklo elektrikoak garraio bideetan igotzeko debekoa ezartzen du ere. Hauek garraio poltsa edo motxiletan egonda ere. Era berean debekua atondo eta nasetara edatzen da, validazio lineetatik abiatuta. Debekuaren ondorio negatiboak murrizteko asmoarekin, Metro Bilbao eta Euskotrenek ETS-erekin batera, sareko zenbait puntutan patineteak aparkatzeko eremoak irekiko dituztela iragarri dute. Ia ikusten ez ditudan bi alaba dauzkara. Esan nahi dut, haize ufadak bezala pasatzen naizela haien bizitzetatik. Eta erakutsi nahiko niekeela gaua bere izarrekin eta pasatu nahiko nituzkeela euren gorputz txikiak itsas haizearekin batera. Bai, maila pertsonalean bataiatu behar ditugu borroka gogorrenak gerra simulakroetan. Zer esan daiteke 40 urteren ondoren? Nola hitz egin daiteke izuaz? Edo resistentziaz? Bizirik irautukoaz? Zer esan daiteke zauriez? Memoriaz? Barruan apurtuta daramun zera horretaz. Lege horrek eragotzi egiten digu informazioa garrantzitsuet bat eskuratzea. Blindatu egiten baitu. Gerra zikina eta estatu terrorismoa bezain gauza larri batetik eratorritako gertakari eta erantzukizun guztiak agerian utziko dituzte bere indargabetzeak. Lege horren erreformak baina egiarako dugun eskubidea murriztu egin nahi digu eta gure senideen aurka egindako krimenen arduradunen zigorgabetasunari eutsi. Euskal preso ieslari eta deportatuen eta hauen familiek urteetan jasan izan duten zama arintzeko sortu zen Zama doinuz arinduz jaialdia. Asteburu honetan ospatu du bere 9. edizioa. 2016ean hausnarketa baten ostean sortu zen ekimena. Etxarri bezalako herri txiki batek azken 40 urteetan hilabete gutxi batzuetan ez du izan presorik, eta horrek izugarrizko zama suposatu du. Zama hori arintzeko Euskal Herriko musikari eta artista ezberdinekin hitz egin zuten eta doinuz eta musikaz arintzen ahalegindu dira 9 edizioetan zehar. Antolakuntzako Mikel Mundinanok adierazi digu presoen eta ieslarien salbuespen egoera hobetzera bidean garrantzitsuak direla horrelako ekimenak. Beti ere helburu garbi batekin, ez? Euskal presoi aplikatzen zaie salbuespenezko legedia salatu eta hortaz ematen diren hainbat eskubide urraketen zama arintzea, ez? Eta aldi berean gainera urtetan luzatu den gatazkaren konponbidean urratsak ematearen aldeko mezua zabaltzea. Horretaz gain oso positiboki baloratu dute aurtengo edizioa. Eta atzore bai aukera izan genuen musikari horiekin gozatzeko, ez? Eta benetan hunkigarria, benetan saio
polita eta arratsalde eder bat pasatzeko aukera izan genuen. Antolatzaileen hitzetan, haien nahia da ekitaldia berriro ez ospatzea, eta aurtengoa azkena izatea. Baina adierazi nahi izan dute preso ieslari eta deportatuen egoera aldatzen ez den bitartean jarraituko dutela salatzen, eta senideen zama doinuz arintzen. נמשיך להעמיק את ההישג באזורים האלה. זה דורש זמן. אין קיצורי דרך בלחימה בטרור. مؤمن أنت معنا مؤمن الشراسي. نعم. Buruko hiru albisterik esanguratsuenak edo nabarmenenak dakartzat. Hasteko agian pilotarekin hasiko gara, larunbatean jokatu zirelako berritxun zestapuntako banakako finalak. Emakumezkoen kasuan gainera lehendabiziko aldiz jokatu zen banaka eta beraz lehen txapeldun bat utzi zoan finalak. Araile Jardi Markinarrak irabazi zion bizetean Maite Ortiz de Mendibili, 12-8 eta 12-5. Nabarmendu behar da, Araile Jardi Markinar gazteak sekulako denboraldia ari dela osatzen, Iaz Winter Series txapelketi irabazi zoan Erika Mugartegirekin batera, eta ja lehen lerroan kokatu den puntista dela, eta beretzat izan zen banakako txapelketa ere, merezimendu osoz, agian esperientzia gehiago dakan puntista bat garaituta Maite Ortiz de Mendibil bezala gizonezkoetan erkiak irabazi zoan. Honek ere veterano izanagatik ere bere maisutasuna agerian geratu zen banakako txapelketa honetan ere. Erik Mendizabal garaitu zoan eta laugarren ez irabazi du banakako txapelketa, hirugarrena jarraian, beraz, Aritzerkiaga bere zigilua uzten berritxuko frontoian baita ere, eta gainera gaur gabaz jokatzen dugu Ibar Luzearekin batera, Winter Serieseko txapelketa, eta irabaziz gero finalerdietarako txapela lortuko dugu. Eta kirolez aldatzeagatik futbolera joko dugu, gabonetako atxen aldiaren ostean, itzuli zelako F-Liga bai Zubieta eta bai Lezamara, Lezaman gainera derbiarekin, Atletik eta Ibarren artean, Zurigorrientzat izan zen derbia, nagusi izan zian jokoan eta zelaian, baina kosta zitzaien partida garaipena behintzat erabakitzea, lehen da biziko gola nahikarik egin zoan, bat eta utxekoa, baina azken unera arte ezoan itxi bideratu garaipen hori, pite utzekoa amezagak egin zoan arte. Eta honekin urratxo handia egin dugu Aznarren neskek, zelkapenean koska bat igo deuelako, eta beretan urti hasteko modurik onena izan da Zurigorrientzat beste aldian, kostatuko zaio denboraldi honetan maila mantentzea, Ortegigo berria den taldea da, eta ikusten dugu maila aldaketa nabaria dela, etxean zendu izan beharko dugu, kanpuan porrota hau jaso ostian. Eta bestalde, Realak ezoan galdu, baina porrota izan ziteken sentsazioarekin bukatu zoan Teneriferen aurka, Zubietan, bat eta 3 irabazten joan, eta azken txampan 2 gol jasota, 3-1 irabazten joan barkatu, eta azken txampan
bi gol jasota, berdinketa batekin konformatu behar izan zen, dominatu zoan partida baten. Tenerife gisa da urten oso irregular da bilela, ez da aurreko bi denboraldietan izan den talde sendo hori, gabezia gehiago erakusten dugu, baina berdin talde lehiakora izaten da Tenerife, eta atzo erakutsi zoan zubietan, amore emanez, eta azkenian Realaren etxean sekulako puntua batu zoala. Eta bukatzeko, kirolez aldatuko dugu, atletismora jungo gea, neguarekin batera itzuli dialako hotza eta lokatza, eta baita cross txapelketak ere, atzo klasikoetan klasikoena jokatu zen Elgoibarren, Joan Mugerta memoriala, 80. edizioan, eta bi txapeldun berri utzi zituen, emakumezkoetan Beatriz Txebet keniarra gaien duzen, Keniak protagonismo osoa eraman zuen lasterketa batean, hasieratik 3 keniar jarri ziren lehen lerroan, eta atzetik Inglaterrako hirukote batek jarraitzeko intentzioak ipini bazoan ere, zeitsuan distantziak ireki zituzten Afrikarrek, eta bukaeran Txebet eta Jeboteken artean lehiatu zen garaipena, Jebotekek duela 2 urte irabazi zoan Elgoibarren bertan, eta esan daiteke bi favoritoen arteko lehia izan zela, eta azkenean Txebetek irabazi zuela, gogoan hartu behar da, Txebet modalitate honetan munduko txapelduna izan zela iaz, eta beraz, pronostikoak bete zoan, Jeboteken aurretik, agian esperientzia gehiago duen atleta baten aurretik bukatuta lasterketa. Gizonezkoen kasuan, Beraui Aregaui Etiopiarrak irabazi zoan txapelketa, eta esan daiteke agian hasieran behintzat emozio gehiagorekin lehiatu zela txapelketa, multzo eder batek egin zituelako lehen kilometroak, Metxalek Espainiako txapeldunak, 6 aldiz txapeldunak modalitate ezberdinetan jarri zoalako erritmo bizia, baina gero itzuliak egin ala eta lokatza gero eta pisutsuago bilakatu ala, Metxal bera atzean geratu zen, eta hau ere 3 Afrikarren artean lehiatu zen garaipenak gizonezkoetan ere, azkenean Aregaui Etiopiarrak irabazi zuen arte. Hau ere munduko txapelketan lehen lerroan egon zen korrikalaria da, txapeldun orde geratu zen iaz Australian jokatutako txapelketan, eta esan daiteke atzo Elgoibarren loria egin zuela, eta bere garaipen garrantzitsuenetariko bat bilakatu zela Joan Mugerta memoriala.